Gure lehenko idea zen parte hartzea, baina egia da, genuen itxaropen txiki bat, paper hona egiteko. Atera zitzaigun dana ondo, estrategia azaltatu gendun, uste dut, eta ez gendun denporari galdu balizak topatzen, eta bukatu gendun nahiko pozik. Eta gorputza aguanto zegoen gero askotan da, hori ondo zaudela, baina igual pajara sartzizu, edo tiroi bat ematizu, eta agur. Eta ja zindezu jarraitu, orduan pentsatutakoa zindezu egin. Baina gorputza aguantatu zegoen, eta oso, bai. Gero ja egun argiz hasi zanean, klaro, izan 24 ordu. Egun argiz hasi zanean, eta ikuste genuen ondo gaude, indarrekin gaude. Indarrekin, eskaz, baina indarrekin, venga, aurrea. Eta orduan ikusi genuen, ondo eta zaigu eta ondo bukatu dezakegu. Egun hortar arte ez dugu ezagutzen bakarrik dakigu tokia, nontan tokia, eta ematen diguten mapa, kasu honetan 3 ordu lehenago. Mapan daude adierazita estrakurbak, alturak, ze terreno mota dan, daude markatuta dauden elementu gehienak. Etxeak, harriak, dorreak, dago errekak, baiarak, dana. Orduan, 3 ordu daukagu, erabakitzeko daukagun denboran, dela 24 ordutan, ze balizatik pasatu nahi dugu, ze balizatik pentsatzen dugu denporaukiko dugula pasatzeko, denporatik kanpo heltzen badin bazara, penalizazioak daude. Orduan, kalkulatu behar duzu, zure fisikoan arabera, eta ikusten duzun terrenoan arabera, ze ibilbide egin nahi duzun, daukasun denporan barruan. Orduan, talde bakoitzak erabakitzen du bere ibilbide propioa. Baliza batzuk puntu gehiago baliote, beste batzuk gutxiagoa. Igual tontorretan daudenak, 10-12 puntukoak izaten dira, eta gero beste gerrexena daudena, 3, 4 o 5. Eta hori, orduan Oskarrek esan duena, pentsatzezu estrategia, baina gero baita ere, mapa ikusi bezu ondo terrenoa, ez jun tontorrera, jetxi berero. Beste tontorrego, jetxi, bestela. Azkenean estrategia da gehien bat. Zu gure indarra, eta estrategia hona egiten duena, pentsatuzu gauzoiek. Egin behar da pixkat horreka bilatu desnibela da distantzian artean. Eta mapan ikusten duzun terreno motakin ere bai. Porque koloreekin adierazten da ze errestasun dagoen pasatzeko baso batetik. Orduan, ikusten badugu oso terreno zaila dela, hori inguratu egin behar da. Ikusten badugu terreno erreza dela, erabaki dezakegu zuzenean jun. Orduan hori guzti hori erabaki behar da. Nire kasuan, daukagun adinekin gatik, hilabete batzuk nago ez, urtean zehar, gustatzen zezun kirola, bai korrikarekin, edo batez ere mendi martxak. Nik, gustazkit, eta batzutan asteburu bat, edo apuntatu, baina bai, egia esan da astero gutenia korrikatea. Lau egunero, ero bost, entzat ibili. Hogeita ordurako gehien bat ibili. Eiteko orduak eta orduak pilatzeko. Eta gero hori fizikoki, eta gero teknikoki dago, Espainia guztia dago mapeatuta orientaziorako, edozein zonalde ibar, edozein zonalde dago web horri bat, sartzen zara hor, eta ez dago detailera, baina bai dago gutxi gora berako mapa bat. Orduan, bai egin dugu mundialerako hori zonalde hori bagenikien ze zonalde esan hartu, eta pixka begiratu jobitu. Hau izan leke egokia gauerako, porque daude bide asko, hau deskartatu ingo dugu, dagolako, ez dakit, arroka asko, hemen desnibel asko dago, hemen, hori bai egin dugu. 50 bider 30 zentimetroko mapa bat. Eta brujula. Eta GPS-a debekatuta daude. Baina erlujua baita ere altimetro daukana eta dana, bai. Ez dute usten eramaten GPS-a duten erlojuri, porque kalkulatu dezakezu distantzia, igotzen duzun altura, trampatxoa. Jostorretzeko erlojua, danak eneko. Mobile baita ere presentatuta, bazpa ere sokorro baten eramatezu, baina presentatzea izute beraiek. Eta zer gehiago, bakarrikan brujula eta iparratza. Iparratza eta mapa. Bai, daude 3 klub. GOT, da Gipuzkoako orientazio taldea, gure kluba. Bizkaian dago beste talde bat deitzen dena Kobidea, eta Araban dago beste bat Koaraba deitzen dena. Klub de Orientación Araba, Klub de Orientación Bizkaia, da gu gara Gipuzkoako orientazio taldea. Eta bai gara desente, Araban igual gitxitxoa dira, baina gu hor ikusen bazkide gara, 170 bat hola, bai. Ez que dago kantera asko baita ere. Bai, gume asko daude. Bai, gure kantera asko dago eta
Gehien bat Zarauz, Donosti inguru hortan, eta gero Bizkaian askoz gehiago dira. Eta gero gainera daude, neskamutietan daude beste modalidadea esan duguna dela lineala, hor daukagu Espainiako txapeldunak eta daude 14-15 urtekoak eta hor maila ona dago.